Prez belima gaude, hasingo gera. Egun on guztioi, eta mila esker, gaurko prentsaurreko 14-gatik. Nerekin ondoa daukat Miren Elgarresta, berdintasunako organoaren zuzendaria, eta ikuste duzuen bezala gaur aurre planaren inguruko ebaluazio bat egingo dugu. Nola nahi ere, sarreran nik esango nuke, ohar bezala, Euskaraldia egunetan gaudela, eta gaurko prentsaurreko erabaki dugu Euskara hutsean egitea, hain zuzen ere, bat egiten dugulako Euskaraldiarekin eta gure konpromisoa den adierazle moduan. Nola nahi, aldi bereko interpretazioa indarrean dago, martxan dago, eta hori erabiltzeko aukera daukazuen. Gaurko agerraldi hau deitu dugu, justu, bere arrazoia dauka atzo izan zelako emakumeen kontrako indarkeria desagertarazteko nazioarteko eguna, eta guk uste dugu, atzo izanik ere eguna, urtearen gainoko 374 egunetan gure konpromisoak eta gure lanak jarraitu behar duela. Eta guretzako funtsezkoa dela edukitzea estrategia bat urte osorako, urte guztietarako hemendik aurrera. Eta horregatxe, guk esaten dugu, Gipuzkoan dagoeneko arlo hau, emakumearen kontrako bortizkeria desagertarazteko estrategia hori, ja gure agenda politikoan, agenda instituzionalean txertatu dugula bete-betean, eta pauso sendoak eman ditugula azkeneko urtetan arlo horretan. Gure analizia da, askok egiten dugun bezala, bortizkeria hau, mota hau, dala justu desberdinkeria baten ondorio, emakumeen eta gizonezkoen arteko desberdinkeria horrek elbideratzen du emakumeen kontrako bortizkeria, eta horregatik gure irakurketa eta gure erantzuna integrala izan behar da. 2016an, duela 2 urte, martxan jarri genuen justu aurre plana, indarkeria sexistari aurre egiteko plana, Gipuzkoako Foru Aldundiaren plana, eta hurrengo urtean, 2017an jarri genuen konziliazio erantzunkide plana. Beraz ikustu duzuen bezala, aurten eta legealdi honetan, zehatzago esan da, 2 zutabe nagusi ezarri ditugu. Bata justu bortizkeriari aurre egiteko, baina bigarrengoa izango litzateke konziliazio erantzukidea martxan jartzeko. Uste dugulako 2 elementu horiek osatzen dutela segunez gure estrategiaren muy nagusia. Aurre plana martxan jarri genuenean, diodan bezala 2016an, 4 oinarri zeuzkan, lehenengoa zen arreta sakontzeko, bigarrena prebentzioa baita ere indartzeko, hirugarrengoa formazioaren ingurukoa eta laugarrengoa ikerketaren ingurukoa. 4 oinarri nagusi hori jarrita, guk lehenengo biak arreta eta prebentzioaren ikuspegitik uste genuen ezinbestekoa zela, emakumeen kontrako bortizkeria, indarkeria sexista horri aurreiteko protokolo bat oso importantzia zela jartzea martxan Gipuzkoan. Eta 2017ko azaroan, justu iazko egun hauetan martxan jarri genuen. Eta gaurko komunikazioan egingo dugu pixka bat, ebaluazio bat, Mirenek sakonago egingo du, baina nik pixkate baita ere irakurketa orokor bat, urte honetan protokolo horrek nola funtzionatu duen, eta ze emaitza eman dizkigun. Nola nahi ere esan, protokolo hori jarri genuenetik azaroan 6 hilabetez martxan jarri zela gure erakundean, baina aldi berean hasi ginen baita ere Gipuzkoako udalerri guztiekin prozesu bat eta martxan jarri genuen prozedura bat edatzeko protokolo hori lurralde osora erakunde guztietara. Orduan, 6 hilabete pasa zirenean, aurtengo ekainean, 2018ko ekainean, ja lurralde osoko protokolo bat sinatu genuen Gipuzkoako udalerri eta udaletxe guztiekin. Beraz, une honetan Gipuzkoak dauka protokolo bat, erantzun publiko bateratu bat emateko, erakunde ikuspegitik eta gizarte ikuspegitik, emakumeen kontrako bortizkeria edo indarkeria kasu bat gertatzen den bakoitzean. Hori izan da bereziki importantea herri txikientzako, zuzen ere, horrelako kasuak gertatzen direlako herri handi eta txiki, herri txikiek ez daukate segurunez egitura hori horrelako kasu bati eta egoera bati aurre egiteko, eta beraz protokolo honek horrek erraztu egin dio, ez? Eta nahi genuen baita azpimarratu protokolo honekin bai salaketa, gaitzespena eta baita ere erreparazioa estrukturatu egin dela lurralde osoan. Eta guretzako hori funtsezkoa da. Bere misio nagusia da lurralde osoaren esfortzua bideratzea
emakumeen kontrako bortizkeria sufritzen biktimen arlo horretan. Esan baita ere, protokolo hori aktibatu dela Gipuzkoan 27 aldiz urte honetan, eta azpimarratzekoa da protokolo hori aktibatzen dela, bai kasu bereziki larriak direlako, eta baita ere oihartzun publikoa hartu dutelako, izan dutelako. Beraz, bi arrazoi horiekatik aktibatzen da protokolo bat, kasu bereziki larrietan, 27 izan ditugu protokolo aktibazio lurraldean urte hauetan. Eta esan baita ere, kopuru osoa ikusteko, Mirenek erabiltzen duen datua da urte osoan, gutxo erabera, zenbakia hori biltzen da, 1500 personak edo emakumeak jasotzen dutela bortizkeria, eta zehazki esateko aurten 2018an, ertzaintzaren datuak dira, urtarriletik abuztura 1083 kasu eduki ditugu emakume indarkeria, emakumeen kontrako bortizkeria kasuak. Beraz, 1083 biktima izan ditugu abuztura arte Gipuzkoan. Orduan hori izan pixkat niretzako azpimarratu nahi nuen ideia nagusia, ez. Gipuzkoak aurrera pausu handia egin du protokolo hori aktibatzearekin, eta gure ustez funtsezkoa da, alde batetik gaitzespenaren arloan lurraldeak aho batez eta gainera oso prozedura tasatu batekin aurre egitea kasu larri guztiei, alde batetik, eta gero baita ere biktima horiek jaso duten erasoaren ondoren erreparazio bat merezi dute, eta horretarako baita ere protokoloa eta daukagu baita ere prozedura bat. Eta guretzako funtsezkoa da hori azpimarratzea, ez? Orain arte ia ikusezina zen realidade bat, pixkanak ari gera guztioen artean azaleratzen, eta nik uste dut azaleratze hori modurik egokienetako bat dela, justu aurre egiteko kasu horiei. Gure ustez behintzet zero tolerantziak ezartzen dugunean arlo horretan gizarte osoan, ari gera kasu horiek geozta gehiago zailtzen. Eta gure helburua da urritzen joan daitezela pixkanaka desagertu arte. Eta hori gizarte osoaren esfortzua izan behar du horrek, baina erakunde publikoek gure aitzindaritza ere markatzen dugu. Eta horregatik guretzako funtsezkoa zen protokolo hori egitea, martxan jartzea, eta gaurkoan egiten duguna da ebaluatu. Hortik aurrera igual, Miren. Egunon guztioi, eskerrik asko diputatu nagusia. Berak, diputatu nagusiak esan duen bezala, 27 alditan aktibatu da protokolo hau, bereziki, eta aipatu dugun bezala, bere biziko jartzun publikoa, izan duten eraso sexista izan dira, eta hain zuzen ere esan dezakegu 27 eraso sexistek aktibatu dutela lurraldeko erantzun publiko instituzional hau. Gaurkoa ebaluazio bat edo aurkeztuko dizuegu, hain zuzen ere lehen urteurren hontan, 27 kasu hauekin eta zenolako ibilbidea egin dugun, eta baita ere emaitza kuantitatibok emateaz gain, oin astebete bildu ginen eraso sexistak izan diren herri horietako ordezkari politikoekin, eta lanketa lansaio bat egin genuen hain zuzen ere esperientzia horiek eta elkarrekin partekatzeko, eta nolabait baita ere irakurketa kualitatibo batera baita ere iristeko. Hau da, dato kuantitatiboekin batera azterketa kualitatibo egitea izan du helburu. Baina datu horietara iritsi aurretik, nik uste dut importantea dela baita ere zenolako pausoak ematen ditugun, protokoloa behin aktibatzen danean zenolako urratsak ematen diren, niretzako importantea da baita ere horren berri ematea. Eraso sexista kasuaren berri bat jaso bezain pronto egia da protokoloa erramienta aktibatu egiten da. Baina lehenengo gauza egin behar deuna, eraso sexista horren gainean eta informazio biltzea da lehenbiziko urratsa egin behar dena. Eta informazio horrekin kontraste lan bat egiten da, kontraste politiko eta teknikoa. Kasu honetan bai aldundiaren barnean eta baita ere eraso sexista gertatu den herri horretako erakundean, hain zuzen ere udalean ere egiten da kontraste bat. Beraz, hain zuzen ere zuzenean eta lan koordinatu bat daramagu
bai Aldundia eta bai udalaren artean. Baita ere beste bi erakunde gehiago atxikitzen dira protokolo honetan, agian bigarren mailan eta kokatzen dira, hain zuzen ere emakunde institutua, baita ere berarekin kontraste lana beharrezkoa ikusten baldin bada egiten dugu, eta baita ere batzar nagusiak. Ondoren, importantena da biktimarekin harremanean jartzea, eta bere egoeraren eta larritasunaren arabera beharrezkoak diren baliabideak eta errekurtsuak eta eskura jartzea. Lehen diputatu nagusiak esan duen bezala, helburu nagusiena da azkenean emakume horren egoera erreparatzea, aldan neurrian. Ondoren, erantzun publikoa emateko egokitasuna aztertuko da, hain zuzen ere, aktibatu den, eraso sexista horrek aktibatu duen protokolo horrek eta behar duen erantzun publikoaren egokitasuna baloratuko da, eta horretarako protokoloan bertan ezarrita dauden eszenatoki ezberdinetan, larritasunaren arabera, hor ezarrita badaude zereginak eta zeregina horiek eta martxan jartzen dira. Gehienetan edo orokorrean adierazpen instituzionala martxan jartzen da, baita ere herritarrei deialdi bat egiten zaie, eta agian ikusgarriena edo gehien ikusten dana da, deialdi horren ondoren egiten diren elkarretaratzeak eta herri bakoitzean. Bistan dagoen eta diapositiban ikusten dira, alaxe, 27 kasu aktibatu dutela, baina azkenean erantzun publiko jaso dutenak 23 izan dira. Ezberdinak diferentegatik, ez da erantzun publiko hori ematen, baina azpimarratuko nituzke bi alde batetikan biktima berak espresuki horrela eskatzen duelako. Eta bigarrena, erantzun publiko berak biktimarekiko larriagoa bilakatzeko balizko arriskua duela ulertzen dugunean. Beraz, horrelako kasutan erabakitzen da erantzun publikoa ez ematea. Lehen esan dudan bezala, protokolo honek dauken zentruan da biktima, eta biktimarekin harremanen jartzea horixe da ezinbesteko egin beharreko lehenengo gauza. Ondoren diapositiban ikusten deuna da, 27 aktibatu diren, 27 kasu horiek eta urtean zehar zenolako banaketa gertatu da, iles-ile, eta hor azpimarratu egiten dugu udan sasoian, ekainetik hasita eta abuzturaren bitartean nola igotzen den kopurua, edo erantzun publiko eman behar izan hortan eta izan diren kasuak, esan behar da erlazioa 10-tik 6, 10 kasuetatik 6 dira udan gertatu direnak. Garbi dago, normala den bezala, espazio publikoan eta gertatzen diren erasoak benetako inpakto soziala eta publikoa hartzen dute. Eta hain zuzen ere, urte sasoi horretan, herriko festak izaten direla nagusi, espazio horiek gehienetan gazteko ocupatzen dute, eta kasu honetan aurten medioetan eta oso entzuna eta jasoa izan den eta notizia bat izan da, eta ere, uda partean izan diren eraso sexistak eta baita ere, adingabeak izan direla horietako protagonista nagusi. Esan beharra dago, baita ere, korrelazio oso zuzena dago, baita ere, eraso mota horrekin, eta gehienetan, kasu gehienetan, edo inpakto hori izan duten kasuak izan dire eraso sexualak eta eraso fisikoak, 10-tik eta 8 izan dira mota horretakoak. Erasotzaileari dagokionez, baita ere, balorazio bat egiten da, hain zuzen ere, eraso horiek gehienetan, kasu gehienetan, 10-tik 8 eta erasotzaile bakarka egiten dira. Baina baita ere oso larriagotzat gainera hartzen du protokolo honek, taldekako erasoak izaten direnean, eraso aniztunak 5 kasu izan dira 27 horien artean. Eta baita ere, larriagotzat hartzen duen beste faktore bat, da erasoa gertatzen den unean eta aurrean dauden adingabeak. Eta 27 horietatik 4 kasutan egon dira adingabeak. Ondoriotara, iristen baldin bagara, badaude elementu oso positiboak eta elkarrekin konpartitu egin
duguna udaleko ordezkariekin, eta hain zuzen ere, elkarrekin udal eta foru aldundiaren artean ireki dugun bide bat eta egituratu dugun erramienta honekin erantzun publiko bateratua emateko nolabait irizpidek ezartzea oso positibotzat eta jotzen da. Baitare, aipatu egin den bezala udal txikientzat baliabide gutxigokin nolabait baitare informazio eta komunikatzeko bide bat ireki egintzaile, balizko horrelako eraso sexisten aurrean nolabait ez, biktimari babesa emateko maneko baliabideak edukitzea. Baina baita ere badaude prozedura honetan hobetzeko elementuak, eta horretarako ebaluazioak horretarako egiten dira. Dudarik gabe, orain arte erantzun publikoa, orain dela gutxi arte oso ohikoa izan da mugimendu sozialaren esku ikustea. Baina erantzunkizuna, berebiziko erantzunkizuna badaukagu erakundeok, eta nolabait horretara jarri gara eta protokoloren xede horixe da, gure erantzukizuna baitare, gure gaitzezpena asaltzeko irmoki, horrelako herramienta bat edukitzea. Baina konstiente gara, bai erakunde eta mugimendu sozialaren artean tempoak eta erritmoak, baita ere kodigoak ere diferentek izatea, eta hor bai ikusten dugu elkarrekin koordinatzeko, hobetzeko eremu bat ere badago. Konpromisoak bezala, eta ikusten dugu urrengo urratsa bezala, eta erantzun publiko honi nolabait balio erantsi bat emango diona, izango da ondoren laizter martxan jarriko dugun beste protokolo bat, eta hain zuzen ere biktimari zuzendutako arreta zerbitzuak eskaintzeko albideratuko duen protokolo bat udal eta foruen artean arreta zerbitzuaren koordinazioa hobetuko duen protokolo. Hori izango da, urrengo urratsa eta esan genezake, erantzun publiko honi, beste gehikuntza bat edo hobekuntza bat eskainiko zaio, kasu honetan beti bezala eta azpimarratu egiten dut, emakumeari eman behar zaion erreparazioa. Bukatzeko, iragarri nahiko nuke baita ere gure konpromisotan bezala eta laizter oihartzun handia badu berdintasun politikak eta berdintasunaren ekimenak, eta bai ikusi dugu badala momentu interesgarri bat punta-puntako kongresu bat edo antolatzeko. Lehenengo urratsak ematen ari gara momentu honetan, ezin dizuet gauza asko aurreratu, baina espero da epe laburrean, datorren urtean, lehenengo edo bigarren hilabetean ez dakigu oraindik hain justu, baina kongresu bat berdintasun politikaren inguruan eta hain zuzen ere guretzako oso estrategikoak diren lehen aipatutako bi eremuetako gaiak aztertzeko, bai indarkeri sexista eta baita ere ekonomia arlorean kontziliazio erantzunkiderako hainbat aspektuk eta jorratzeko. Eta hori da izango da urrengo urrats bat azpimarratu nahiko nukena. Eskerrik asko. Osondo, galderari badauko zuen, zalantzarik. Sí, a mí me... perdón. Sí. Han comentado que ha habido 1.500 casos de violencia en 1993 este año, pero luego son 27 los casos en los que se activa el protocolo. ¿Esa diferencia de cifras a qué se debe? El conocimiento de los casos... Markatu. Hauek dira, hain zuzen ere, oihartzun publiko modu berezi batean izan duten kasuak. 1.500 biktimizazio daude Gipuzkoan orokorrean, zenbaki orokorra da, urtero egoten direnak, baina hauek dira hain zuzen ere nolabait edo eremu publikora trastenditu egin diren eta kasuak. Datu bat bezala aipatzeko, bide ezberdinetatik etorri daiteke informazio hau, baina neurri handi batean baita ere komunikabidetik edo biltzen da informazio hau da. Espazio publikoan gertatu izan diren eta oso jartzun, benetan errelebantzia handiko kasuak izaten direla, eta trastenditu egiten dute, eremu publikora etortzen dira, eta nolabait horrek eskatzen du arreta berezi bat, eta nolabait helburu batekin baita ere, herritarren eta sensibilizazio lan bat egiteko.
Sí, en los pasos que se dan dentro del protocolo, cuando habla de ponerse en contacto con la víctima y proporcionarle los recursos necesarios, ¿qué tipo de recursos son los que se activan y qué diferencia hay entre estos y los que se quieren poner en marcha con el nuevo protocolo de atención a la víctima? Bueno, lehenbiziko urratsa lehen aipatu egin dudana biktimarekin harremanean jartzea eta nolabait informazio ahalik eta zehatzena jaso, ikusteko dudarik gabe zeintzu diran momentu horretan, kasu egia da lehenengo urrats batean urgentziazko diren eta zerbitzuak martxan jartzea. Zerbitzuak banatuta daude, udalek eta badauzkate nolabait asignatuta zerbitzu batzuk, behin zerbitzu horiek eta larritasunaren arabera nolabait aldundiaren esku ere iristen dira. Orduan, aztertu egin behar da, kasuz kasu, zen nolako egoeran gertatu den erasoa, zen nolako larritasun maila duen, eta horren baitan eta zerbitzuak bat edo beste hartzen da. Zerbitzuak eta ezberdinak eta egon badaude, psikologikoa, juridikoa, asistentziala, baita ere urgentziazkoa akonpainamendu berezi bat behar baldin badu. Baina baita ere aipatuko nuke oso importantea da ze helburukin eta nola egin behar diren zerbitzu horiek. Arreta zerbitzuak eta ez dira arreta zerbitzu ohiko arreta zerbitzuak. Genero perspektiba prozesu guztian eta egiten den urrats guztietan eta txertatuta egon behar du. Azkenen helburu nagusi bat badago, azkenen irekitzen den horrelako prozesu batean, eta da emakumearen ahalduntzea. Nolabait horizonte horrekin egin behar da lan bat, eta asistentzia nolabait edo berezitasun hori hartzen du. Ze diferentzia egongo dan laizter eta martxan jarriko den arreta zerbitzuen arteko koordinazioa o koordinaziorako erabiliko den protokoloa, momentu honetan egia da agente asko egon badaude, bai udal, bai aldundikoak eta nolabait kasu bakoitzeko deribazioak egiten dan garaian, hor askotan eta sortatzen dira hainbat zalantza. Beraz, zalantza horiek argitze aldera eta urrats horiek eta ahalik eta irizpideek eta ahalik eta gehien eukiditzan, koordinaziorako beharrezkoa ikusi da, baita ere arreta zerbitzuen artean protokolo bat eraikitzea. Eso no. Sí, yo quería precisar un poco más eso. Ahora, por ejemplo, hay un caso, se analiza un caso de especial gravedad y, por ejemplo, ¿cuál es el problema? Que se le deriva a un servicio que a lo mejor no debería ser ese servicio o algo así. Para entender, es que no acabo de entender la diferencia entre lo que se hace ahora y lo que se quiere hacer después. Zerbitzuak egon badaude, zerbitzuak maila batekoak eta udalaren baitan eta kontutan hartu behar deu kasu bakoitzaren eta nolabait kompetentzia edo ardura udalarena da, baina badaude beste zerbitzuak eta aldundiaren esku daudenak. Horren deribazioetan, deribazioetan edo erabakietan nolabait ahalik eta irizpide adostuenak eta esartzeko protokolo hori eraikiko da. Momentu honetan zerbitzuak ere badaude, baina koordinazioaren nolabait engranaje hori egiteko, falta da, irizpide zehatz batzuk direla medio, ahalik eta arinena eta baita ere kalidadearen bermatzea aldera. Yo tengo una duda. De las 27 ocasiones en las que se ha puesto en marcha el servicio, 23 ha dado una respuesta institucional pública, entonces 4 no. ¿Por qué esas 4 no? Uste dut aipatu egin ditu dela, arrazoi ezberdinak egon daitezke tartean, baina bi izan dira nagusi. Bata biktima berak espresuki eta esplizitatu egiten du, ez dula erantzun publiko izan nahi edo martxan jarri nahi. Eta bestea, egoeraren larritasunagatik, horrelako erantzun publikoak ekar dezakeen agian larriagoa izatera, beste egoera batera eta hori saiestearren edo ekidituarren
erantzun publiko ez ematea erabakitzen da. Naiz eta oihartzun publiko handi bateko kasu bat izan. Lehen aipatu egin dudan bezala, kontraste lana oso importantea da, biltzen da informazioarekin, kontraste politiko zein teknikoa egiten da. Bai aldundian, bai udalean eta baita emakundearekin, institutuarekin, informazio hori ahalik eta kontraste gehien jaso dezan. Yo tengo otra duda, es que no sé si lo he apuntado mal, sobre las agresiones en grupo, porque han hablado primero como de 5 y luego solo una. ¿Cuántas agresiones en grupo ha habido? 5 izan dira. 27 horietatik 5. Oda, pertsona bat baino gehiago, erasotzaile bat baino gehiago, egon diren kasuak. Oso ondo, beste dituen badago, eskerrik asko etortzeatik.